Zabaldu, azalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Hi! Ho! Hu! Arratxaldeon! Ongi etorriak guztiak! Hemen gaude berriz ere Arrasateko Amaia antzoki eder honetan. Eta bertatik barrebusak ekarriko dizkikun sorpresak eskaintzeko pres gaude gainera. Aizue, eta ikusi dut barre egiten badakizuela eta ongi lagunduta zeundetela. Txirri, mirri eta txiribitonekin. Baina barreak etzaizki gehiegi gustatu da. Nik uste duzuek barre egiten asko zobeki badakizuela, Aixo, mandamaz! Gu barre egiten argi asko dakigu, Argi, primeran eta segundan. Ba, mirri, aurrei etzaie gehiagin nabaritu zuek hor tartean zaudetenik, Ia gogo eta arte pixka bat gehiago jartzen dugun, eta barreak errepasatuko ditugu. Hasteko, jabarrea. Jabarrea, bai, xiar, jabarrea da, mirri eta txiribitone gonela bozolokeriak egiten dituztenean nola egiten dugu, barre garbia, ja, ea nola egiten dugun denok, Eta gero bada beste barretxo bat, hola, gurasoari edo irakasleari gezur txikia sartutakoan, hola, je, iten den parrea. Ea? Je. Horixe. Eta bada beste barre bat, ba, pelikuletako gaiztuek eskuak igurtzi zorrela egiten duten barrea. Hi. Nola egiten dute? Eta txiribitonek hitz egingo balu, tripa igurtziz egingo luken barre borobila, horrela egingo luke bai. Eta azkeneko parra, mozolo xamarra da barre hori. Orduan badakit nola izango den. Seguro badakit nola izango. Urri izango da txi. Irria, txirri, mozolo, txotxolo, abolio. Mirri. Txirria. Ez da hori mirri. Mozolo xamarrek egiten duten barre itxusia da. Ia nola egiten duzuen? Horixe eta hori dena batea. Horrela bai, hori gustatu zait, oso ondo. Baize, zuek haurtxoek bakarrik ez duzu parre egiten. Gure gonbidatuek ere izugarrezko umorea dute. Eta gaurkoan, hasteko, gure gonbidatuekin hasteko, abeslari bat izango dugu. Bera, proiektaren... Tu ere gonbidatuen gara, agurre, Eskarrik asko, txirri mire eta txiribito. Eskarrik asko. Gaxo falta. Ba, esaten ari nintzen bezala gaurkoan gonbidatu berezi bat izango dugu. Bera, abeslaria da, Uga proiektuaren bihotz eta arima. Hemen izango da, Estitxu Sodupedu izena, eta egin diezaiogun ongi etorria. Uga!
esker kantuaren gatik, Uga. Haizu, hainbeste Uga eta Uga, baina Ugak zer esan nahi du? Beno, diskaren titulua Udoko Gauaren ametsa da, eta sigla dia, Uga. Ara, guzerrote zen. Uga, hemen badira ikusten zuzen bat aurtxo dagoen, ez da? Bai, ikusten dut. Bamentik asko eta asko musika ikasten ari dira, kantuan ikasten ari dira, balduzu dagoentzako aholkurik? Bai, ni ere alaxa zinintzan ez, txiki-txikitatik eta musika ikasten, da gero koruan hasi nintzen da hola, da musika gustatzen bali bazaizue ez utzi, ze beti deno dauzke gogun txarrak egun honak, eta gustatzen bali bazaizue benetan aurrera eta animo. Bueno, aholku hona da ez da, eskarrik asko Uga, etorri zarelako, hementxe daukagu oroigarritxo bat, gure programaren oroigarritxoa. Mila esker. Eta mila esker etortzagatik, dena den, etzaite joan oraindik. Zuri magia gustatzen altzaizu, sinesten alduzu magian. Bai. Orain, hementxe izango dugu, guztiz txundituta, txandituta, txotxundituta utziko gaitun, mago ikusgarri Euskal Herriko, mago zoragarriena, munduko mago euskaldunik ikusgarriena. Txan magoa! Kaixo, arratzaldeon! Nola dia bestia? Kamarero! Bai, Jontxo, nire taberna txikia da. Bueno, taberna txikia baino magikoa. Bai, eta nola magikoa da? Ez dugu alkoholik, ez. Baina horratzean aurkitu dezakegu, bueno, edozein edari. Ikusi nahi aldezute? Adi. Edarri bat esan, adibidez. Ura, beste bat esan. Lara jatzukoa, beste esan. Coca-Cola. Hemen daude, denak. Taberna magikoa denez? Edozein edari lortu dezakegu. Bai. Laguntxo, izena? John, lagunduko diazu? Bai. Venga, aurrera, gora! Eskarrik asko! Bat bakarri, bat, oso ondo! Txalo bero bat, aurra! Jontxo! Ez gaizki ulertu dut. Jone ez, izena? Elena, Jontxo! Elena, behitxu, egunkari bat, horri alde bat hartuko dugu, ikusi pialdetikan horri alde ondo daola. Bai? Ondo aldao? Oso ongi. Zer egingo dugu? Zertarako erabiltzen dira erabili eta gero egunkarien horrik aldea? Bueno, gauza nitzarako asko, erabilpen asko ditu, baina adibidez, Jontxo, okurritu zai bat. Beitxu, gabonetan eta hotza hundi adibidez gaur. Txapela ez gaztaina jateko, Elena, gaztaina jateko, edo zerta... Txurroak. Nork ez ditu guztako txurroak, Oso ondo. Adi, baina zertarako erabiliko dugu gaur? Magia egiteko. Elena ekin, ez? Ekin hasten da Elena. Bai, orduan nere ezkerreta. Txiste nahiko honazan, Elena? Ez? Bueno, ez, oso ondo zaude. Elena, zein dugu kukurrutxoa. Bai? Baitu, oain pentsatu bar dezu ez esan, baina pentsatu bar du Helenak, munduko edozein edaria. Edozein ez esan, pentsa, bai? Adi. Eta, oain, hemen, pitxar, honetako, esnia, kukurutxo, barruan botako deu, txo. Bai, zipristo, pentsatu, itxoin, ze, gehiago botatzia bendikan? Esne gehiago? Jontxo, adi, pitxin botako dugu, adi, a ber. Kontuz, pentsatu aldezu? Ai, zipristi, kontuz, sigenduko izute. Gehiago indikan? Jontxo, adi. Oin bai, kontuz, jo, oin bai, auro, Elena. Itxoin, kontuz, sigenduko zeata. A ber, adi, etorri. Zer daria pentsatu ezu? Coca-Cola? Ondo, adi! Bat, bi, hiru, eta denako zen alai, eta zergatik ez pozik? Euskal Herriko hitz magikoak. Ados?
aurrera populo! Adi, 1, 2, eta 3. Artxila, mortxila! Jontxo, txalo, bero, Elena, zer... Uai! Jontxo, Elena, zer gertatu da? Esnea, erabat, desagertu dala. Baina, txon, eskarrik asko, badakit, bat baino gehiago, suposatzen nun, txiribiton erdi neon bartzala, txiribiton mesedez etorrena. Elena, hau susmo txarra ematen dit. Esnea desagertu eta txiribiton azaldu eta konturatu altzarete. Beitxu. Bai. Hau haunditu da eta nabarmena gainea, Elena, susmo txarra ematen dit. Esnea desagertu da. Ez da kakakola bihurtu. Ez, zer egin du lekuz aldatu. Bai, kukurutxotikan, txiribitonen sabelea gunda. Jontxo, txiribiton prest jolas polit bat iteko, jolas magiko bat, bai? Eta jolas horren bitartez, esnea berriro, nire amatxoren ozgailuan boltatuko dugu. Zer ama ez dit besterik esan. Txan, esnea eraman, baina gero bolta, eta amatxore eman bardio. Bai, momentu batian, txiribiton iturri zahar batian bihurtuko da, bai? Goatzizate iturri zaharrak nolazian? Alde batetik, txiribiton, iturria, osondo, itularri dago. Eta bestaldetik, giltza. Osondo! Eta iturri zarra denez delena, giltza hartu behar dugu eta gora eta bera. Bai, txoin, beitu. Atzekaldean jarriko zea, osondo, bi eskuakin hartu, opa, txiribitonen besoa, eta guazen saio txiki bat egitea, Denok, nola iturria iturri zarra daukagun, erdoriez josita dago. Ordun soinu zakarra ateatzen du, bai? Denok ingo dugu, zaila da, badakit, saiatuko gea? 1, 2, 3. Osondo, nahikoa. Prest, txiribiton, erlajatu bartzea pixkat, bai? Adi, hemen dauka. Ukalondo, itxoin, baina, hau, dena zikinduta, nahiko zikindu deuta. Adi, momentutxo bat, zera ingo dugu, hemen hau, bai, gauza ezikintzeko, esne pitxarra erabilko dugu, bai? Ondo? Adi, ukalondo, mesedez, sartu ondo, dena prest, bega, 1, 2, eta 3, adi! Stop! Txiribiton, erlajatu bartzea bestela jai daukagu? Bai, oain bai, aurrera arrasate, 1, 2, eta 3. Iau, ade! Oain bai, Kontxo, oi da txiribiton, ez zen utxiribiton beitu lena, beitu! Ei, xalo, bero, bat, eskarrik asko, Elena, txalo bero bat, Elena, eta mesedez, soaz, hortik, eskarrik asko. Txiribiton! Ua! Bueno, lagunak, agur eta horrengo arte. Agur, txiribiton! Radio! Agur! Epa! Potxita, txiribiton. Ederra. Gexurrutxa, trampa. Ederra, txan magoak egin digun magia, ez da? Jajai. Zergatik diok hori, Birri? Hori trampa duk. Zergatik diok hori? Impiusibilea dela hori. Xuxu zatezue, iderik ez dago esueta. Entzunzak meserez, entzunzak. Guk ondo argi ikusi dugu gure begiekin. Beraz, sinistu egin behar da. Magia alakoxea da. Ilusioa, ametsak, edertasuna, bizitzan gertatzen den bezala, bizitzan ez dira dana gauza, ez da realismoa bakarri baizik eta ametsak, sentimentuek. Aixue, txirri plasta, beti bezala, Txirri plasta. Begira, gauza bat dago, xierto. Txiribiton gauza asko izan daiteke. Gorila, hipopotamo, pakidermo, baina beti mutila, gizonezkoa, arra, ez da? Berez, begia ezin izan daiteke. Mirri, bai, magia... Xorrotza izan behar, Mirri, magia bada, bai, magia badago, magia da. Ez. Bai. Ez. Bai. Ezetz. Baietz.
Ezetz! Baietz! Ezetz, eta ezetz. Baietz! Bai, begira, egia. Txiribitonek arrazoia du. Ez gara horregatik aserretuko. Egia da. Gainera nik badaukat sistema bat auzi hau konpontzeko. Neuk ere bai. Urrengoan esango digu Txani, ez ne atera beharrean, urdoi espika handi bat ateratzeko. Ez da hori. Gure auzi hau konpondu dezakegu kantu batekin, kantatuz, abestuz. Referendum musikala, Bai eta ez. Horrek zesan nahi du. Baiezkoaren alde, hau da, magia badela, pentsatzen duzuen guztiok, zentzuzkoak zeraten guztiok, Txiribitonekin eta nerekin batera esan, bai! Eta listoak, askarrak, bizkora txaretenak nirekin batera. Ez! Komprome? Bai, ez! Bai, hori da magia, ondo ikusi dugunez bihurtzen da egia. Ez, gezurritxusia, Txiribiton mutila da, hori gezu utza. Bai, bai, Ez, bai, bai, Ez, bai, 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 berriro ere bai, egi utza da eta horrek usten hau ni lasai. Ez, ta inolaz erez, magia hori txarra da. Ta txango dut, ez! Bai, bai, ez! bai, bai, Ez! bai, bai, Ez! baiet, baiet, bai, bai, Ez! bai, bai, Ez! bai, bai, baiet, baiet. Baiezkoak irabazi du. Tira, garbitu aldituzte zuen arteko liskarrak. Bai, neska. Nik neu bai. Baina Txiribitonek ez du inoiz bere burua garbitzen eta sekinarra joa data ez du. Ez du eser garbitu. Begira, Ixiar, zenide batzuk bezala, familia bateko, bi anai arrebak bezalakoak dira hauek. Batek baietz esaten balin badu, besteak beti berriro ezetz. Eta txirri bak izuin den, familia hortako osaba txulito eta xurra. Bueno, lasaitu zaitezte, lasaitu, izan ere orain, zozketa egin behar dugu eta zuek atera itzazu zuek gordetan dituzen zenbakitxoak. Bai. Eta Atera deno? zuaz mesedez, zozketa gailuaren bila. Bai. Eta Numeroak. Mirri eta Txirbiton, Bai. oparien bila, bai? Bai. Zer, gauza bat. Gauza oso garrantzitsua. Trampa txiki batzuk egiten utzeko izkiuzu? Ez da pentsatu ere. Jopelas. Hemen dugu zozketa gailua. Atera dituzu zenbakitxoak guztiok. Bueno, gaurkoan zuen artean bi bizikleta zozketatuko ditugu forumen eskutik, bale? Ze ondo, hasiko gera ba. Beraz, unitateak lehen da bizi, azkar asko aterako dugu bat. Erne. Bost. Horrek esan du, Bostean. bostekin bukatzen diren guztiak, adi egon. Amarrenekoak. Wow! Bat! Beraz, zenbaki bat 15ean bukatuko da, Erne denoke. 15ean bukatzen direnak, adi. Eta bain, eunekoak. Bat hau ere. Beraz, zenbakia 115. Bat, bost da. Nork du zenbaki hori, igo dadila gora. Etor dadila ona. Urbildugu, bat, bost. Etorri estenategira. Badator Txiribiton bizikleta eta guzti. Etor dadila opariaren bila zenbaki horren jabea. Tira, bitartean bigarren zozketa egingo dugu. Bai, eta non da Mirri? Mirri? Erori egin dela? Istripua izan duela bizikletarekin. Ai. Bueno, bizikleta osorik alda behintzat. Ai. Mirri baino. Hartu, pentsa desartu, ai. Ze gertatu zain, Mirri? Ni oso txirrindulari hona naiz, Baina potol horrek maniobra txarra egin du eta lurrera erori naiz, begira.
Baina bizikleta osorik da, ezta? Bizikleta osorik dago, eta mirrik kaskoa eramango balu, hobeluke. Bigarren zenbaki aterako dugu. Aterako dugu, bigarren zozketa, Ea, bakarrekoak, unitateak, Bi! Bian bukatzen da. direnak, adi. Eta igo bedi, 115 zenbakia zuena, 115 oraindik ez da etorri. salduta. 0! Zero, patatero! 0. Eta azkenik, eunekoak, Iru! Iru! 202, 202. 2-0-2. Zenbaki horren jabe ere, igo dadila korrika honea. Badator bat, hor badator. Lagunde jozu. Ainoa. Ainoa ze presosoa, bida, Ainoa, zer gehiago? Barberan, eta zemat urte? 5. Eta munduko bailasori polillena? Zu. Bueno! Ainoa, nungoa zara? Arrasatekoa baz, bizikleta hau zuretzako, eramango duzu bakarrik edo aitatxori esango diogu igotzeko. Aitatxo. Aitatxo, etorri honea, etorri bizikletaren bila. Eta aitatxok nola du izena? Juanito. Juanito! Iñaki du hemen, gusanituak jaten aitu da, eta muntxurre xikin dauke, baina telebista horrean nola etorriko zea baula. Bueno. Ba, zenbakia, zein duzu? 302 zenbakia, ba, zorionak, bizikleta irabazi duzu? Zuk bakarrik eramango alduzu? Ez? Bueno, ba lagunduko dizu. Aitatxok, amatxok edo txiribitonek, aizu. Aizu, ama! Bueno, hemen dator ama, lagundu jozu, eta eskerrik asko zorionak zuei denoi, Zelako sorte eduki duten hauek, hartuko genuke ere. Bai, nik ere gustora hartuko nuke honelako bizikleta bat. Bai, nuski. Ba, nik hartuko nukeen, trampa egiten utzi izan bazen idate. Ez diate tramparik egiten utzi, eta bizikletarik gabe gatu, naiz? Mirri, entzuntzak meserez. Begia. Barrebusean egiten ditugun lehiaketak, egiten ditugun zozketak, danak garbiak behar dute izan. Ezin du tramparik egon. Ulertzen? Ez. Bai. Ez. Baietz. Ez. Baietz. Ez. Baietz. Ez. Ixo, musika mesedez. Bai. Ez. Bai. Ez. Baietz. Baietz. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai. Baietz. Beno eta ohartuko zineten orain zerren garaia den ezta? Hau guztia ikusita, bai, orain gure saioko lehiaketaren garaia da. Eta okerrez banatko hortxe datoz Barrebusean gure gurasadromoko lehiakidea. Hainbeste lehiak eta pasa behar izan dituzte, hainbeste ariketa onaino iristeko. Hemen ditugu superguraso guztiak, gaurko hiperguraso txartelaren bila. Mila esker txiribitan, gure lehiakideak ekartzagatik. Bino, haze kuadrilla politia etorri zaiguna gaurkuan. Kaixo, politie? Nortzaitu guzu? Bixen. Eta zure atzean dagoen hau? Marikamen. Eta zure ama da noski. Bai. Nondik zatozte zuek? Atxabaltate. Eta zuk kontu txikiak esaten aldizkiotzu norbaiti? Kamarari edo horrelakorik? Batzutan bai. Jamak lan itzen dut nire amaman etxea. Baina zalan. Itzen da lehenengo egoten da makina baten depiletako gauza bat, eta dago horra. Eta berotu itzen da eta bigundu itzen da. Eta gero, ja, azten dire, hanketatik eta
depilatzen, ematen dutzea lan, eta gero kendu itzen da. Eta uliak kendu itzen die. Eta bebai, esaten da buelta emateko, eta gero mendik atzetik bebai, eta bizkarretik eta bebai, eta mendik. Batzutan ibiltzen az jolazten. Eta baina esaten daue ez joateko lanera, ze molesta bitzen duzku. Baina niri asko gustatzen zait nola depilatzen dut. Guretzen guztian. Bueno, baixeri zaitezte, mil esker etortzagatik. Bigarren bikotearen hementxe dugu, emakume asko gaurkoan, Nortzu zarete zuek? Idoia eta Dorleta. Eta nungoak zerate zuek? Atxabaltakuak. Eta nik ustezu berritxu xamarra zarela, ez da? Bai. Eta gure kamairari gauz asko kontatu dizkiotzu. Bueno. Bantzun ditzagun. Nere amatxok abesten dau etxian. Itzen dau lana arrazaten. Egun baten fangetzen mendira eta bebai batzutan faten gara zenera. Nere amatxok ikusten dau banian pelikula batzutan barritzen dau. Gimnasiara joaten da eta itzen da bankakin gimnasia. Telebista ikusten du amatxok etzin da eta kafesnia hartzen. Zer esan duzu? Kafesnea zer? Hartzen. Kafesnea hartzen du? Galletakin o galletik gabe? Galletakin. Hori importantea da. Ixeri zaitezte zuek ere zuen lekuetan. Eta hirugarren bikotea hementxe dugu. Zuek nortzu zarete? Ibon eta Xeli. Eta zuek nundi zatoztete? Atxabaltatik. Baina zurekin ez naiz lehen egon, baina akaso zure amakin ezan naiz lehen egon? Ez, bere aizpa zen, bere aizpa bikia, engainatu egin hau zue, Bueno, zuke kontu txiki batzuk esan dituzu, eta nik entzun nahiko nituzko horiek, entzun ditzagun. Nere amak itxen daulat, izeba Mari Carmenekin. Depilau eta margotu. Eta gero pintxau itxen dau. Nere ama bebai muzarrotu eta hortzen zan karnabaletan. Eta nola? Kato con botas. Parranda ere gustatzen zaio. Nere amak gauetan ipuina kontatzen da. Eta zein da zuri gehien gustatzen zaizun ipuia? Ez dakizu? Ez? Bueno, beste batean kontatuko dirazu, bai? Oin pixka lotxatuta dago, eseri zaitezte, zuek ere. Eta orain, guraso droman beti egin ohi dugun bezala, haurtxoak zutitu, eta gurasoei, kasu honetan amatxoei, himnoa abestuko diogu, bai? Zutitu zaitezte, zuek badakizu kantu hori eta altxa, lotxari gabe. Nikiekin ian astu gera, zure aizpa edo xeliote zara, pozik etorri da guraso dromora, pozik etorri da guraso dromora. Serio jarri behar duzu Dorleta, zuzen erantzutea ez da berriketa, pozik etorri da guraso dromora, pozik etorri da guraso dromora. Mari Carmen atxabaltatik berak lortuko aldu fama eta sona, pozik etorri da guraso dromora, pozik etorri da guraso dromora. Denok prest? Lehenengo galdera, katuak oso animalia maitagarriak dira. Zuek nola deitzen diozue katuei inguratu daitezen? Oso ondo. Eta urrundu daitezen alde egin dezaten,
zer esaten zaie? Zapin, xapi, ala aia kuidaus? Bigarrena, xapin. Xapi, bai hoxe. Pizka argitze bat, Ibone, beharki. Oso Oskorrik aurrentzako diskoak kaleratu zuen duela urte batzuk, hango abestirik ezagunenetako batek honela zioe. Hilda, Hilda, gure katue, eindau. Zer egin zeban katuek, deskalaurrue, atrakue, ala testamentue? Testamentue. Bai, zuzena da, baino denak salatu duzue, eta hori ez zin da egin. Azkenekoa izan da dira, Zuk baltzenekien, Polite. Etzenekin baino, ama ze lista dan, Oso ondo. Jarrai dezagun. Eta katu ezari garen ez, jarrai dezagun katuekin. Zuek balduzuek katurik etxean. Zuek biok katuri bai etxean. Bestela depilau igual eta bazpare zobe, bai. Bueno, eta izatez gerotan zer izen jarriko zeniokete. Marrazki bizidunetan bada beste katu ezagun bat. Nola du izena katu honek? Eskubidu, Felipe, ala Felix. Felix, hirugarrena. Felix katua, oso ondo, zuzena da. Zuk baltzenekin, Polite. Baina ametxok bai, oso ondo guaz. Denak lehendabiziko galdera erantzun eta aurrera. Katuak alde batetara utziko ditugu momentuz, baina marrazki bizidunekin jarraitu behar dugu. Pedro eta Bilma zer dira? Herriketarrak, harriketarrak, ala auskalopitekoak. Bigarrena. Harriketarrak, zuzena da. Pika piedra edo harriketarrak. Ze pozik dagoen gure, Ibone. Jarrai dezagun ba. Aizu ezin da salatu, nik hor kontu asko entzuten dute, Salatari kontakatilu. Marrazkiak ez dira bakarrik telebistan erabiltzen, hori denok dakigu ez da, komikietan ere erabiltzen dira. Ea badakizun zein den horien artean euskarazko aur aldizkari baten izena. Ipurbeltz, Kukubiltxo, ala Xabiertxo. Kukubiltxo. Ez da Kukubiltxo, lastima, Ipurbeltz zen. Beno. Ez da ze pasatzen, jarraituko dugu. Eta Ipurbeltzekin jarraituz, baldakizun nork nori esan zion Ipurbeltz. Beleak zozoari, ez zozoak beleari, ala mirrik txiribitoni. Bigarrena. Zozoak beleari Ipurbeltz. Oso ondo. Bixen, zuk ezagutzen alduzu Ipurdia beltza duen inor. Ez, nik ere ez. Bueno, jarrai dezagun. Bernardo Atxaga idazleak pertsonaia bat protagonista duela 3. liburua kaleratu du. Nola du izena pertsonaia honek? Bambalio, bambulo, ala babolio. Lelena. Bambalio. Ez da bambalio. Bambulo zen, bambulo. Ez da ze pasatzen. Jarrai dezagun. Ez da ze pasatzen, Amatxo iberatzei jo lauker. Bambulo esan dugu, eta zer da bambulo? Txakur bat, sonambulo bat, ala mutilkoskor bat. Mutilkoskor bat. Ez da ba... Zaunka egiten du eta zaunka egiten duenez txakurra da. Baina ez da ze pasatzen. Bagoaz aurrera. Txikiek badakizkitzue, baino amata badakizue. Partxixean jolasten alduzu zuek, a ber. Eta kupeltxo hartzen duzunean dadoak barruan sartuta nola egiten diozue, nola eragiten diozue? Oso ondo. Partxixean fitxak 4 koloretakoak izaten dira. Horiak, gorriak, eta moreak eta urdinak eta berdeak, ala beltzak eta txuriak. Lelena. Moreak eta urdinak, ez. Urdinak eta berdeak ziren. Partxixean harituko gara beste batean. Beno ba, beroa ere emozioa eta dena bate ditugu hemen. Azkeneko futbol txapelketan abesti bat egin zen ezaguna. Nola zen? Baldakizue? Nola zen ba? Ia, bestu?
Hau da, trebezia, azkarra dira hemen. Beno, norka abesten zuen kanta hau? Ricky Martinek, Julio Iglesiasek, ala Niko Etxartek. Elena. Ricky Martin. Ricky Martin zen abeslaria, bai, piztu argitxoa. Beno, ondoren entzungo dugun doinuak marrazki bizidunetako Tarzan pelikulan azaltzen diren gorilek kantatzen dute. Entzun dezagun. Oso kanta polita, por cierto, Euskaldunok ordea ezagutzen genuen lehendik, Euskal Telebistak behin eta berriz eskaini zigun iragarki bati esker. Zeinen iragarkia zen? Euskadi Irratiarena, Euskal Herriko txirrindulari itzuliarena, ala Satur eta Margariren ezkontzarena? Lehenengokoa. Euskadi Irratiarena, bai, oso ondo. Piztu argitxoa, oso ondo. Eta zuei azken galdera eman behar dizuedan, ez? Pista bat ere emango dizuet. Entzungo duzuen doinu hau ez da atzerritarra, euskal doinua da. Entzun dezagun. Hemen gaude, ta postutzen az, ta zeo zuia eta elai. Ta zer ondo, zelan difua, zure bufanda txuria. Kantu politia, oso politia. Zeizen du kantu honek? Irutruku, lau teilatu, ala Boston. Bigarrena, lau teiatu. Lau teilatu, oso ondo, piztu argitxoa. Oso ondo, ba orain, gure markagailuak nola geratu diren ikusi behar dugu. Gure lehendabiziko bikoteak Ibonek eta Xelik ongi atera dute. Idoia eta Dornetak nahikoa. Eta Bixen eta Mari Carmenek ongi. Beraz, eta okerrez banago, empatea daukagu. Ezin baita bi hiperguraso egon. Beraz, etor daitezela bi bikiak, kasu honetan. Etor daitezela bikiak. Eta gure barretxotxen bidez, desempatea egin behar dugu. Ia jarri zaitezte hementxe biok. Ze politia gehien biak, Biki hauek. Bueno, ba, atera zazue biok txotxa bana, eta lehen da bizizuk, Mari Carmen, atera zazu bat eta jarri hor. Eta zuk atera zazu Xeli beste bat. Badakizu, ez da gure gaurko hipergurasoa Mari Carmen da. Txalo handi bat berarentzat. Bueno, aparte hauko duta. Ba, zorionak, Mari Carmen, denak zarete supergurasoak, heldu, etor zaitezte ona, eta etor zaitezte txikitxoak ere. Eta gure lagunek, hasteko supergurasoei, emango dizkitzu, txartela. Hemen dugu txiribiton ere. Ba, hemen ditugu txartela. Txartela oroigarria diska, gure supergurasoentzako, bai. Zorionak eta eskerrik asko etorri zaretelako. Eta gure gaurko hipergurasoa, barkatu baino aurretik pasako nahi. Hemen dugu, Mari Carmen emaiozu txartela. Oroigarria, diska, eta eroskiren eskutik, Urdaibaien asteburu bat pasatzeko aukera zure familiarekin, eta goza dezazuela denok. Ba, mila esker etorri zaretelako. Eta orain txibit honek gure barrebusen emango zaituzte gure lagunekin batera. Mi esker etortzen batik. Gure arte txirri. Agur, agur, eta ugaren zai geratuko gara. Dena polit, dena txegin dut
Zeiru ditu, artista, Aixue, sekulakoa daukat prestatuta gaur, sekulakoa daukat prestatuta, ikusiko duzu, itxoen pixka bat, juiui, eta orain, txiribitoni deitu behar diot. Txiribiton, potolon, dagoenean bonbon. Txiribiton, kaixo, agatzalde on. Bai gau egin dut, zita, zuge adiskide migrekin, txurro batzu jatera joateko. Lasai, zuretzak ere izango dira, txugoak. Baina gaur, zerbait arrago ikusten dizut. Bai, buru horretan. Gaur txiribiton, etzara ondo gaztu. Zatoz niganaino, horaztuko zaitu nauk. Zato txiribiton, zatoz. Beti pikatzen du. Txiribiton, hau zer den? Maniki bat, pampin bat. Badakizuen nola duen izena? Tiffany's, Eta baldakik, zertarako balio duen? Kasuelak egiteko? Matxista? Ze matxista den, Babolio! Pampina da. Eta badakizue, gaur, hemen, arrasaten, dantza lehiaketa dago. Eta Tiffany's honek baliodik entrenatzeko, saiatzeko. Sari dagoen? Ara, sari txugarria dago, Sari txugarria. Tarta handi bat. Txibiton, gu biok aurkeztuko gaituk. Lehiaketara, Eta irabazten badugu, erdi bana ingo diegu. Konforme? Ara, hau izango da, lehia. Begira, ondo. Nik irabazten badut, xati handia ingo dugu, niretzat. Eta txiribitonentzat, txikia. Eta ik irabazten balin baduk, niretzat, zati txikia, eta niretzat, zati handia. Zuek ulertu? Zuek ulertu alduzue. Usten? Bai. Esango izut, bera. Oso erraza. I kankailua galanta izenez, bairi dagokik, pusketa txikia. Eta ni txikitxona izenez, pusketa handia. Hori kalortzeko kompensazioa. Horri esaten zaio, mirren lehenengo legea. Ojo, txirriri itzerri bat ere, txirriri ez dugu izan behar, eta xaririk ere ez. Bestela hiru parten beharko liatek eta akabo. Ez dagoela ondo. Basakiat ez dagoela ondo. Baina, ojo, entzune, dena ondo egitea gaizki dago. Bestela inbidia sortzen da. Horri esatzen zaio, mirriren bigarren legea. Bai, txibiton, hasin behar dugu entzaio egiten, Hartzak Tiffany's? Zuek ez daukazue estetika kontzerturik eta txerrez, Oso gaizki. Horrela ez diegu lertuko, eitzaririk ez datarik esporruik. Ez.
Zango itxuet. Nabaritzen da, ez dutela elkarrekin sinergiarik lortzen. Sinergia. Ez dakit zer den sinergia? Ai. Ba, behar-beharrezkoa, jateko oso gozoa. Erakutsiko dianik zer den sinergia. Ikusiko osoa zer den dantzan egitea. Tiffany's, musika. Txibiton, zergatik kendu didak bikotea? Nik bota dudana? Txue, nik badakit emakumezkoak tratatzen, Ni playboy bat naiz, playboy. Tiffany's, nire maitea. Minik eman aldizu Txibiton potolorrek. Pateron, trampari, biri, kaixo, Mirri eta Txibiton. Zer da hori? Zer dan? Zer? Bai, horko hori? Hau. Txiribitonen arreba. Ameriketakoa. Arritzen naiz, Txiribitonek onelako arreban fine izatea. Bai. Ba, Txiribiton beze mutua duke. Bai? Bai, Ameriketatik etorri berria. Las Vegas. Zuek baltzen egiten Txiribitonek arreba bat zuela eta gainera onelako pinpirina gainera? Eskera. Aizak, Mirri. Aztu segitak hau bat esatea. Zer? Dantzaria duk. Telebizten atertzen den oitakoa. Superstar. Ze superstar eta ze porru. Hori panpin zatarra da besterik ez da, tira, kentzazuen ere biztatik, Txiribitoan, amazak hemendik. Orain ari naunik konturatzen zuek zer egiten ari zineten, noski. Hemen, arrasaten ospatzen den dantzaleiak eta dela eta, zuek trampa bat prestatzen ari zineten, ez da, Mirri eta Txiribiton? Gainera, nahaztuta dagoela Txirri. Dantza txapelketa, ez da arrasaten, Ez? Burgos, kapitania general. Mirri, arrasaten gaude eta ondo argi dago, hemen ospatzen dela dantza lehiaketa, meserez. Eta gainera, nik ezin duk txapelketan parte hartu. Ni? Zergatik ez? Seria tarta handi bat delako eta glukosa daukalako. Glukosa, oso txar. Glukosa. Orain konturatzen nahi zuek biok zena izenuten. Bai noski. Zuek niri ezer esan gabe, lehiaketan parte hartzeko prestatzen ari zineten, saria zuentzat bakarrik izan dadin, ez da? Ba, jai duzue Mirri eta Txiribiton. Ze nik eta nire bikoteak irabaziko dugu eta zuentzat erabat zaila izango da gu bioi irabaztea. Eta bere bikotea? Jopela, Txibiton, ederki geudek. Hemen geratu baitu biok bikoterik gabe. Gure kuadrilla beste nazi beharko diagu. Ez du gaiztu nahi? Guazen Txiribiton, dantza lehiak eta hastear dago eta...
Aizue, badakizue zein da Mirren hirugarren legea? Ila, kui, dauz! Ui, barre busa!